Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, funtzio errodunak ikusiko ditugu. Ikusten dugunez, funtzio errodunak erroa duten funtzioak dira, eta hainbat mota ezberdinetan ikusi ahal ditugu. Lehenik eta behin, sinpleenak ikusiko ditugu eta gero konposatuenak ikusiko dugu. Hauek dira errodun funtzio sinpleenak, hau da, bakarrik isa elementuak dutenak, eta izan aldire ikusten dugunez positiboak eta negatiboak direnak. Haien domeinioa edo definizio eremua beti doa 0,0 puntutik eta infinitura doa. Sinu positiboa dutenak, hau da, kasu honetan hemen dagoena, eta sinu negatiboa dutenak ezberdintasuna izango da positiboa dena gorakorra izango dela eta bestea berakorra izango dela. Ondorioz, lehenengo funtzio erroduna hau izango litzateke, erro isa, eta ondorioz minus erro isa izango litzateke justo alderantzizkoa. Hau da, minus erro isa. Gero, funtzio errodun konplexuagoak ditugu, hau da, beste elementu batzuk dituztenak, eta ezberdintasuna orain ikusiko ditugu. Hau da, hemen agertzen den sinuarekin batera. Zenbakia egingo duena izango da hasiera puntua mugitu isa ardatzean. Hau da, hemen plus 3 zenbakia badugu, gure funtzioa 3 puntutik aterako da. Eta minus 2 edo minus 1 badaukagu, minus 1-etik edo minus 2-tik. Eta gero, beste gauza bat izango duguna izango da isaren positibitatea. Kasu honetan, positiboa bada, alde honetara mugituko da. Eta negatiboa izaten bada, bestaldera joango da. Eta azkenik, azkenengo elementu hau daukagu, lehen ikusi dugu batarekin, hau da positiboa dela negatiboa, baina kasu honetan, beste zenbaki bat sartzen dugunean, funtzioa gorakorragoa edo berakorragoa izango da. Ikusiko dugu adibide batzuk. Adibidez, hemen eskatzen digute 2 erro minus isa gehiru marrastea eta minus 2 erro isa marrastea. Eta ikusiko dugu. Ezabatuko ditugu hauek argiago ikusteko. Orduan, esan duguna, bi hau arekin identifikatzen dugu eta egiten duena da gorakorragoa edo berakorragoa izatea. Kasu honetan, esan dugu positiboa denez, gorakorra izango dela. Ondorioz, esan dugu elementu hau negatiboa denean, funtzioa arantz mugituko dela. Eta plus 3 hau esan dugu, 3 puntutik aterako dela. Ondorioz, esan dugu gorakorra izango dela, ara doala eta 3 puntutik izango dela. Eta elementu hau esaten digu gorakorragoa dela. Orduan, horrelako itxuri izango luke, baina bi bat hemen duenez, pixka bat gorakorragoa izango da. Eta hau izango litzateke gure funtzioa. Eta orain bestea ikusiko dugu. Kasu honetan, minus 2 erro isa. Hau baino simpleagoa da, baina ikusten dugunez bi elementu ezberdin ditu. Minus 2ak zer esaten digu? Kasu honetan, beherantz joango dela, berakorra izango dela, eta isa positiboa denez, honekin alderatuz, zer esan nahi du? Norantzko honetara mugituko dela, eta ondorioz hemen beste elementurik ez dugunez, 0,0 puntutik irtengo da. Ondorioz, 0,0 puntutik alde honetara. Bi bat izan beharrean izango bagenu bat, horrelakoa izango zen, baina minus 2a dugunez, handiagoa izango da, berakorragoa izango da. Ondorioz, horrelako itxure izango du gure funtzioa. Eta honekin, ariketa ebatxita izango genuke. Hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.